Anaia Rebok, Jainko aitaren maitasun xamurra zuekin. Aurreko igandez, saiatu ginen zuei azaltzen San Miguel Goiaingeruaren irudiaren esan nahia. Euskal Herrian fede kristauak egundoko erreferentzi gune izan du Aralarko santutegia. Erromatar kaltzaden bitarte zainbat usadio, tresna, produktu eta ideiaz gain, fede kristaua ere ekarri ziguten nahiko goiz kaltzada horren erabiltzen zuten gudari, merkatari eta abarrek. Astorga eta Burdeos edo Bordel lotzen zituen bide zabalak egungo Araba eta Nafarroa lurraldeak zeharkatzen zituen, eta Iruña Beleia, Tulonio eta Baskoi lurraldean Arakeli, Mansioa edo Iruña hiria lotzen zituen. Erromatar inperioaren zapuzketa ondoren, San Miguelen hainbat agerpenen berri baditugu Europan. Gargano mendian, 5. mendian, Erroman bertan, 6. Abrantxesen, 8. Europako mendebaldean gure aingeruari hainbat kultu toki eskaini zitzaizkion. Bertan, aingeruaren lana bikoitza zen, sendagile eta kristau erresuma berrien babesle. Iruñako erresuman aingerua Eliz eta Ermita zaharrenen titular gisa azaltzen da. Ta denen gainetik, San Miguel de Excelsis dugu, Aralar mendian. Bertan, 9. mende aurreko aztarnak arkituak izan dira. Arakaeli hitzak, Arazuri eta beste batzuen antzera, erromatarren aldare baten berri ematen digu. Eta uharten zegoen Mantsioa eta geroztik Zamartze monastegia bilakatua goiko santutegiaren sortzaile izan zen. Eta Iruñeko katedralearekin modu estuan lotua egonda beti. 11. mendeko bukaeran, Pedro Lehena erregearen sendaketak otoitza gau baten ondoren, eta Garzia Arnault de Goñi eremutarraren santutasun ospeak ere lagundu zioten santutegiaren suspertzeari. Goñiko Teodosio Zaldunaren historia hortik sortuko zen alegia. 1100 urte inguruan, Jerusalemdik iritsi ziren gurutzearen erlikiak eta horiek mendeetan zehar marfilezko kutxa baten gordeak izan zirenak are indar gehiago eman zioten santutegiari. Iruñako apezpikutzak izandako gorakadak ere San Migueli oraindik garrantzia handiagoa eman zion. Bertan, San Agustinen erregela zuten apaiztalde bat finkatu zen, eta Garzia Ramirez erregearen laguntzak jaso zituen santutegiak. Guretzat aparteko garrantzia izan zuen Antso 6. jakintsua errege garaian orduko apezpikoak, Artaxoako Petri edo Pariseko Pedro deitzen zaiona. Honek, 1181 urtean, San Miguelko kofradia edo anaiartea fundatu zuen, eta han egoitza izateko etxe bat eman zion hegoaldean. Denborarekin 6 etxe izan zituen, eskualde bakoitzeko bat, eta orain dirauenak Deierri izena darama, Deio lurraldeko anaiena, gaur egun Lizarraldea deitzen den eskualdearena alegia. 13. mendean, milaka ziren kofradeak eta 20 apez ziren haren zerbitzuan. Esandako apezpiko hau, Artaxoako Lope apezpikoaren iloba zen, eta honek formakuntza sakona izateko ikastera bidali zuen. Pariseko unibertsitatean Pedro Lombardo handiaren ikasle, San Victorko Ricardorena ere. Pedrok teologiako 3 liburu idatzi zituen, gaur egun ikertuak daudenak. Batak, hirutasun santuaren batasuna jorratzen du. Bigarrenean, 3 pertsonen ezberdintasuna lantzen da. Eta 3. Jainko semearen gizakundea, gizon egitea modu ederrean azaltzen du. Datozen urteetan teologo honen berri pozgarriak izango dugulakoan naiz. Iruñako Elizbarruti eta erresumaren alde lan handiak egin zituen.
Letrango 3. kontzilioan parte hartu zuen, eta bertan eskatu zitzaien garai hartako kataroen heresiari katekesi berri baten bitartez erantzutea. Zisterko monjeei bultzada eman zien, irantzu fundatuz, eta bere senide Nikolas izan zen bertako lehen abadea. Amienseko apezpikuagandik lortu zuen San Ferminen erlikia bat, eta festa famatu horiei berak eman zien hasiera. Lizarrako San Miguelko parrokiaren ataria ere berak inspiratzen du, hala nola santutegiko esmaltezko frontala ere. Bertan, Jesusen haragi hartzea, gizakundea azpimarratzen ditu, katekesi paregabea direlarik bertako irudiak. Berak animatzen du erregea Nafarren errege deitura izaten, ez soilik Iruñako errege. Garai hartan gainera, Iruñak bazuen betidaniko erregina, katedraleko Ama Virgina eta apezpikoa zen beraren agintearen ordezkaria. Azken finean, elizgizon hau arduratu zen herriari evangelioa ahalik eta modu garbien azaltzen. Garai hartan hasiak zirelako hainbat ideia arrotz, zeinen arabera Jesus jainkotzat hartzeko oztoporik ez zuten jartzen, baina bai ordea bere gizatasuna modu borobilean ukatzen zuten. Argatik Ama Virginak jasotzen du garai honetan suspertze bat debozioan, jainkoaren ama, eta Jesus gizonaren ama era berean, aintzinako kontzilioek zioten bezala. Gaur ere dagokigu egungo kristau euskaldunoi biziki postea, Jangoikoagan, bere seme Jesus guretako bat egin izana, berarengan jainkotasun pozgarria jasotzeko. Hor, heriotzak, minak, gaitzak ez du indarrik. Izan dezazuela senideok, igande argitsu bat.